guzieri, Lapurdiko hiri nagusia den Uztaritzeko herria, pozik dago 10. Euskal Herriko mus txapelketaren finala errezibatzeaz. Handitzen ari garela, tipi-tipitik hasita, ja, aurten 2.200 bikote parte hartu dute, beraz horrek egan nahi du pixka bat handitzen ari garela eta agian segituko dugula horrela. Txapelketa uni esker, musari esker, elkartzen gira eskualdunen artean. Izaten da Euskal Herri batua eta izaten da ere Euskal Herri bat, egan ezake. 7 herrialdetako jokolariak elkartzen gira, musean ari gira, omore honean gehienetan, eta orduan zabaltzen gira poliki-poliki Euskal Herri osoan. Aurten adibidez 200 herritan egin dugu parte hartzea hori, kanporaketa hori egin dira, eta orduan nahi ginuke zabaldu, eta zabaltzeko gisan behar da laguntza. Bakotsak bere herrian antolatu dezan kanporaketa bat Euskal Herriko musapelketaren zat, eta orduan hori behar da lotu, behar dugu zabaldu, eta bakotsak egin dezala indarra ona. Zabalaga, Arabako kanpioiak. Azpilagainako lehenengoak eta gero Nafarroako pasakatugu. Gu Gabiritik, Gabirik, Goierrin. Etorrita galdu, lehenengo partida 3-8 galdu dugu eta bigarrenare 3-2 eta hirugarrena ia kontsolazioko irabazin dugu. Ondo, de momento ondo. Momentuz oso ondo. Apurtxoa nerviosa, ni bai. Bai, musapelketa guztietan. Bai, kasi dut, duela hiru hilabete odrole, kasi dut musea jolasten. Importantea, Euskal Herriko txoko diferentetako jendea elkartu eta ez dakit, txapelketa bakarrenetako izango da 7 lurraldek elkartzen dituna, hasi que, arki. Dios!
Hamargarren edizioaren txapelduna, Gipuzkoatik etorritakoa ere, eramango dituzte 3.000 euro txapela, garai ikurra eta Karibeako bidai pertsonetzako. Eta txapelduna dira Eloi Crespo eta Vicente Uribe Zago.